Hemen gure sistema paramagnetikoaren egoera ekuazioa aztertuko dugu. Gora ezazue, sistema gure paramagnetiko partikular bat aztertzen gara, konkretu bat, non atomoen momentu angeluarrekin lotutako zenbaki kuantikoa J berdin bat biren dugu. Bueno, orokorrean, sistema termodinamikoetan egoera ekuazioak sistemak definitzen duten magnituen arteko lotura dugu. Esate baterako gas batean oso ezaguna den sistemak definitzen diren ditugun parametroak dira volumena, presioa eta temperatura. Baina hiru magnitu hauek ez dira independenteak. Hiru magnitu hauen arteko lotura egoera ekuazioak markatzen du. Eta gas bakoitzak izango du bere egoera ekuazio bat. Beti izango dugu bat. Adibidez, kasu sinpleena gas idealen kasuan, oso ezaguna dugun egoera ekuazioa dugu, P bider V da berdin N molen kopurua, bider R, gas idealen konstante unibertsala, bider T. Beraz, hau da, gas idealen kasu partikula honetan daukagun egoera ekuazioa. Non bi magnitue zehazten badugu, hirugarrena ja zehaztuta geratzen da. Hau da, ez dira independenteak. Baina gure sistema ez da hauz, gure sistema da sistema magnetiko bat, eta horrek badauka bere ezaugarri diferenteak ditu. Esate baterako kasu honetan ditugun hiru magnitudeak dira temperatura, kanpoko eremu magnetikoa, eta kanpoko eremu magnetikoa da gasan daukagun presioaren baliokide izango litzatekena, eta imanazioa edo atomoe guztien momentu magnetikoen batura izango litzatekena, eta gasetan volumenaren baliokidea izango litzatekena. Bueno, egoera ekuazioak, dakigun bezala egoera ekuazio lortzeko, horretarako lehenengo Helmholtzen energien adierazpena behar dugu. Bueno, kasu honetan, sistema magnetikoetan, Helmholtzen energiaren aldaketa era honetan adieraz dezakegu, minus m b eremu magnetikoaren aldaketa, minus s diferentzial t. Beraz, honen arabera, m, ze izango litzateke, m da minus Helmholtzen energiazkiaren F-ren berekiko deribatu partziala temperatura konstantea izanik. Beraz, F badugu, badakigu deribatu partziala hause eginez, magnetizazioa lortu dezakegu. Eta era horretan, hau izango litzateke berez, gure egoera ekuazioa, sistema magnetikoetan daukagun egoera ekuazioa, lortzeko erabili beharreko adierazpena. Horretarako behar dugu lehenengo F-ren adierazpen bat, baina hori badakigu nola lortu, zen eta badakigu zein den F, Helmholtzen energia, eta partizio funtzioaren arteko lotura. Eta gure sisteman daukagun partizio funtzioa ezagutzen dugu. Bi aldiz, kosinu, kalkulatu genuen, kosinu hiperboliko, borren magnetoia bider, zati, kt. Beraz, egin behar duguna da, Z honekin adierazpen honekin ordezkatu, Helmholtzen energian adierazpen lortzeko, eta gero horrekin egin berekiko deribatu partziala. Bueno, hori egiten badugu, ja badaukagu M-ren imanazioaren adierazpena. Hauxe dugu. Beraz, hau da gure kasuan daukagun, sistema magnetiko honetan daukagun egoera ekuazioa. Kasu honetan, M, B eta T-ren arteko lotura adierazten duena. Eta beste dozenetan interesantea da hemen aztertzea zeintzu diren jolastea, adierazpen honetan ez bakarrik holan ustea, baizik eta jolastea zeintzu diren limiteak, ea benetan ulertzen ditugun limite horiek atera behar diren, eta horretan bai aldi berean bai barneratzen dugu ateratzen den adierazpena. Esate baterako. Adibidez, B infinitora eramaten badugu, edo T0 egiten badugu, bi kasuetan hementxeako argumentoa infinitora dijoa, beraz tangente hori, tangente hau, tangente hiperbolikoa dugu, tangente hiperbolikoa dugu batera dijoa. Eta batera dijoanez, orduan hementxeaukagun imanazioa izango da berdin N borren magnetoia. Eta hori ulertzen dugu zergatik ateratzen den adierazpen hori? Horretarako horrek esan nahi du, zer, sistema guztiak daukatela, oinarrizko egoeran daudela. Atomo guztiak daude oinarrizko egoeran.
Eta hori badakigu, temperatura zeroan eramaten dugunean, atomo guztiak oinarrizko egoeran geratzen ziren, beraz, bakoitzen, hortik ateratzen genuen zein den, sistema hartzen duen mu hori da G, edo sistema osoaren atomo bakoitzak daukan momentu magnetikoa, genuen borren magnetoiaren berdina. Eta N atomo daukagunez, orduan inmanazioa adierazpen hauxe lortzen dugu. Hori temperatura 0 denean. Eta B infinito denean, B infinito denean, orduan gertatzen dena da bi mailen arteko energia B infinito eramaten du oso handia dugula. Eta oso handia egiten badugu, orduan edozein temperaturan gaude EKT hori, energia termiko, ez da nahikoa oinarrizko mailatik hurrengo mailara okupatu ahal izateko. Eta hori dela eta orduan berriro, kasu honetan ere, danak oinarrizko mailan geratuko dira okupatuta. Beraz, B infinitora eramaten badugu edo T0 eramaten badugu inmanazioa hause lortzen dugu. Aldiz, B0-rantz eramaten badugu edo T infinitora eramaten badugu, orduan hementxe geratzen zaigun adierazpena hause txikia geratzen zaigu, oran tangente hiperbolikoa argumentuarekin ordezkatu indezakegu eta magnetizazioa edo inmanazioa haren duen adierazpena hause dugu. Eta ikusten duzuenez, B 0-rantz eramaten badugu, hau 0-rantz joango da inmanazioa, edo T infinitorantz eramaten badugu, baita inmanazioa 0-rantz eramaten joango zaigu. Beraz, esan nahi du hori, magnetizazio 0-rantz joatea esan nahi du gure sistema erabat desordenatuta egongo dela, horrek esan nahi du, adibidez, badakigu ze gertatzen den temperatura infinitoa denean. Temperatura infinitoa denean, orduan gertatzen zana, bi mailak era berean okupatuak geratzen zirela, eta hori dela eta orduan bai spin gora eta spin bera okupatuta zeudela, beraz era horretan lortzen den inmanazio totala nuloa dugu. Ze gorantza doaneko okupatuta daudenak eta berantza doaneko okupatuta daudenak berdin direlako eta batura egiterako orduan 0-rantz dijoa. Eta gauza bera B0-rantz egiten badugu. B0-rantz egiten badugu, inmanaziorik ez badago, orduan, gertatzen den bi mailen arteko aldea arbuiagarria dugula, eta beraz, bat edo bestea okupatu ahal izateko probabilitatea berdina dugunez, berriro era berean edo maila berean okupatuta egongo direnez, inmanazio osoa arrazoi berdinenetik baita 0-rantz joango zaigu. Baina interesantea da baita ikustea eta aztertzea nola temperaturarekin 0-rantz dijoan, egiten badugu inmanazioa temperaturen funtzioan limite horretan ikusten dugu nola temperatura handitzen doanean inmanazioa bera txikitzen joango zaigula. Hauze baldin eta temperatura zer esanik ez handia deneko limitea dugu. Bestela, hauze, temperatura txikiko ekarpena kontutan hartzen badugu, orduan limite batera joango zaigu, hementxe daukaguna. Eta lege hauze nola temperaturarekin 0-rantz dijoan inmanazioa da dauka izen bat, Curie edo Curie-Roisen legea dugu. Beraz, hemen egin duguna izan da, gure sistema magnetikoaren egoera ekuazioa aztertu dugu, hau da, lortu duguna, eta hortaz gain interesantea da limiteak, limite diferenteak aztertzea, eta benetan dakigunarekin bat datozen eta era horretan barneratzen dugu sistema honek dituen ezaugarri diferenteak.